euskaltegiekin batera, mintzalaguna martxan jartzea lortu dugu eta barritu guztietara zabaldu dugu eta egia esan oso emaitza politak lortu ditugu. Eta bestetik, udala euskaltegiekin elkarlanean ikasleentzat euskara doakoa izan dadin lanean ari da. Bi 2023 eta 2024 ikasturtean Pasaiako gazte talde desberdinek udalarekin batera hainbat ekintza burutu genituen, besteak beste 5 zinema emanaldi kalean, San Pedron adibidez, Aupa Etxebeste jarri genuen Asier Altuna zuzendariarekin batera. Eta aurtengo ikasturtean ere gogotsu erronka berria hasteko asmoz. Ikastetxeen elkargunean aurten 2 egitasmo potolo jarri ditugu martxan. Batetik, DBH-ko ikasleekin soziolinguistika lantzeko egitasmoa hasi dugu, ikasleen euskararekiko atxikimendua handitzeko. Bestetik, Pasaiako ikastetxetara datozen ikasle etorri berriei harrera saioak eskaini dizkiegu. Euskara lehenbailehen ulertzen hasi daitezen eta horrela ikasketa prozesuan aurrera egiteko. Portuan Euskara Batzordea sortu dugu eta dagoeneko hasi gara ekintza bateratu batzuk martxan jartzen. Adibidez, Euskara ikastaroak edo hiztegi terminologiko bat. Horretaz gain, enpresa batzuk beraien ekintza propioak ere martxan jarriko dituzte. Eta bestetik, Lanbide Heziketako Blas de Lezo ikastetxean, Euskaraz da ereduko 2 ziklo sortu dira. Eta horrek lan mundurako saltua euskaraz egiten laguntzea espero dugu. Pasaiako hainbat ostalari eta merkatarik barra markarekin bat egin dugu. Euskaraz erosi nahi dugunok gure hizkuntza aldatu behar ez izateko. Gainera, merkatariak eta bezeroak beti lehen hitza euskaraz esatera animatu ditugu. Eta azkenik, farmazietan euskararen erabilera handitzeko, farmazialari euskaldunen elkartearekin eta Oarsoaldea garapen agentziarekin elkarlanean ari gara. Udaletxearekin Pasaian euskara bermatzeko pauso batzuk sortu ditugu. Udaletxeak hizkuntza estrategia kurtsoan parte hartu dugu. 5 eta 13 urteko neska eta mutilekin euskaraz egingo ditugu klaseak. Eta beraiekin dauden irakasleak euskara maila nahikoa izan beharko dute klaseak emateko. Monitore berriak sortzen baldin baditugu, egin beharreko kurtso guztiak euskaraz izan beharko dira. Eta euskara eta generoa nola ustertzen diren ikertzen ari gara. Udalbatzak udaleko euskararen plan estrategikoa onartu du datozen 4 urteetarako. Plan horren helburua da euskararen erabilera Pasaiako udalean areagotzea edo indartzea, kudeaketan, herritarrekin edo langileen artean. Pasaiako udalak 2027rako euskararen arnasgunea izateko bidea egingo du, batez ere euskarazko ataletan. Azken urtean, berri onak eta txarrak izan ditugu Pasaian. Batetik, korrikaren eraginez, 4 barrutietan euskararen aldeko jarrera berpiztu eginda eta ospotu eginda ilusio handiarekin. Bestetik, euskararen kontrako oldarraldiak eragina izan du herrian eta herritarrak horren kontra mobilizatu gara. 2025ean euskaraldiarekin aurrera egingo dugu.